Klak-klak-klak soinua gauza desberdinekin erlazionatu dezakegu. Adibidez, klake soinua. Hotza egiten duenian, hortzek klak-klak-klak egiten dute. Izotz puzkek ere, basoa muiltzean, klak-klak-klak-klak egiten dute. Klak-klak-klak. Entzuten aldezue. Ze soinu izango te da hori? Hori ez klakedantza, Hortzetako hotzana ere ez, eta kubata baten gelak ere ez. Iban Urreta, ongi etorri, esprai bat, hori, esprai bat. Zer moduz? Ondo. Ondo? Bai, gato. Iban Urreta ez, baina hori ezaudu naiz mutiko kristal bezala, ez da? Hori da. Eta artista utza, ez da, muralak itituzu, baitare espraiak inituk. Kalian ibiltzea izolako kiten? Bai, kalian da, bai. Eta, entzuteken hau, polizia torre zein ez bait kalian pintatzen nahi izela? Ba, eukidot baten bat, Bai, Bai. Bueno, gaur ez teo kontako hemen, ez da? Gero, tabernan. Eundoko gauzak itituzu, ez da? Zein nahi indezun gauzaik interesgarrien hola galantena, undilena edo? Ba, ni petzetan dut, danak daukiela bere momentua, bere esan nahia, orduen bakoitzak dauko bere importantzia. Bere xarma legila, ez da? Bai. Ezingo neuke esan batekin izen bestia baino gehiago. Ados. Bai. Gu errezetak bezala orduan, ez da? Momentu bakoitzak dauko bere Zukalde zemuz modutatzea, izukaldian. Bueno, ni sándwich de jamón jorrik eso, de puta barrio. Vale. Bueno, gaur borraja batzuk prestatuko eskillau, salteatuta, eta gero txibi batzukin lagunduko jau, eta aldi berian, a ber, hemen, sose margotzi guken, ados? Venga, saio. Apai. Saio eharra dato launak. Bueno, lagunak, eta Iban, garatuko izuet pausuz, nondik noebiliko gehan, txibi hau ekiteko garaian, txibi ez barkatu, borraja hau ekiteko garaian, txibi salteatuekin. Borrajak ingoituguna da, egosi. Bakizu, betu, lehen, borrajak hemen hiletxo batzuk eukitzeitue, eta lehen hile horiek garratzagoa zian, da, garritze zian, banaka, txukun horatzeko. Gaur egun ez da beharrikan. Nahiko hile finak etortzen dira, behin egositzen dianean, suabeak gelditzea. Ingo deuna hemen, makiltxotan puskatu, uretatik pasa, hori bai, lokatza edo moskito balin baka ekentzeko, eta egosi ingoitugu, gatza pixkatekin. Gio, ingoitugu iragatzi, eta salteatuko itugu baratzuri eta urdaiazpikuakin. Eta lagunduko itugu txibi salteatu batzukin. Txibila salteatzeko, ingoituguna da, txibilak lapikuan askar salteatu, moztuta tiretan edo, ateako itugu eta horko zuku hortan ingoitugu tipulina goxatu. Tipulina ondo goxatuta da honian, ingo duguna txibila berriro barroa sartu bakarrik epeltzeko eta plateratuko dugu. Borraja batzuk urdaiazpikoakin eta txibilak tipulinakin. Eta geho, olio perexil bat prestatuko dugu, gainetik dotore jartzeko. Ados? Bueno, ni jungo naiz borraja garbitzen, eta zuk adibidez, aldezuna da hemendikan, 3 baratzuri aleatea, bale? Vale. Venga, hori zure kontu, erraz, ez da? Atean? Venga, oso ondo. Eta hemen behitu, borraja osto handiak, nahiko garratzak izaten dira, eta lodiak. Baina txiki hauek oso goxua dituk. Leku askotan jaten ditue, behitu, atera hola, tempuratikan pasa eta prejituta. Gauza erra. Gaur ingo deuna da, puntxak enduko ditugu, eta bestean egozingo deu, eta osto batzu sartzen badia egosteare bai, bertan erabiliko ditugu, bale? Bueno, Iban, zer zehazu, grafiterua o muralista? Muralista hobeto gelditzea, ez da? Muralista, bai, grafititik nator. Bale, grafiterua izan zea, baina bai muralista zea, igual esango nuke. Hori da. Bale. Eta, zer desberdintasun daka grafitero bateko? Ezkerien grafitero bateko muralak iteitu, ez da? Edo ez da... Ni esango neuke murala atorrela grafititik, ez? Teknika
berdinak erabilita, grafitian evoluzio bat izen da, ez? Grafitia beti izen da, bueno, ilegala edo, azkenien, bai, kaleko zerbait. Bai, kaleko movida bat. Bai, eske grafiti bat legala balin bada ja, ez da bere grazia, ez da igual. Hor dau, asuntua. Orduen, bai, hori, grafitian evoluzio batetik dator, ni ustot murala, eta bai, ni muralista konsideratzen az. Vale. Noiztik hasi zinen, badakit oso gaztea hasi zinala ja horrengo grafitik egiten eta horrengo espraia hartuta gauzak prestatzen, ez da? Bai, bueno, betidanik ibilina sumetatik, marrasten, margotzen, eta bai, zautu nagoenien espraiak, 13 bat urte eukiko nitun. 13 urte txokin, Bai. Ona. Eta orduan ik beti eskolan liburuzkako bastar guztik margotuta eukiko dituan, ez da? Bai, zakit kasu asko itxen nagoen, baina... Bai. Seguru, bai, kaso, bai, baino. Nahiua nahi, ez da? Ondo. Bueno, eta gero, hau dena garatzeko eta hau dena aurrea joteko, zehoz ikasiek, ire ikasketa junditu bideratutare bai, ez dakit, arte derrak, o... Bilbon ikasi nauen goi mailako ilustrazio ziklua. Vale. Eta bai, bueno, horre 3 urte initxun, lehenengo urtea akcesoa superior ikasten egon nintzen, eta gero 2 urte zikluaz. Ados. Eta hortikan, noiz eman nuen urratzaia, zeratik, hauen profesionalatu naiz, ez da? Profesionalaiz da ontaz biziaiz, ez da? Bai. Ez dek erresa, ez da? Azkenian jendeak hau hobi bezala itendik, ez da, askotan? Eta hori da arazo bat, bai. Jendiak ikusten dau, iten dezula hobi moruan, eta, karo, zure limitiak jarri bituzu, eta ontaz gure bozu bizi, argi itxi, zure lana, zure denbora, presio bat daukala be, bai. Dudi gabe. Bai, batzutan emateu, bai, margotu ja gau, eta igoxatzeko ekela, ez da? Momentu bat egiten duzu, bai. Eta beti espraiak egiten dek, oiek, behitu, txikitu zak nahi, bai, pikatu. Nola pikatzen dek hori, behitu zak, teknika bat erakutziko jat. Nikola iteiat, bueno, era desberdinak daude, batzutan iten detena da igual, xerratu puntxak fin, bizak, teknika batek, xerratu hola, gero beste aldea eta gero datea. Baina bizak, nik itea guen, erritik amostu, hola jarri, bera beira, eta hau kanpuan, ondo zanpatzeko. Teiteat ondo zanpatu. Eta behin zanpatuta zegatenian, ja lan erdikin ditut. Eta gero iteaten nahi, ja, txikitu. Ados? Ados. Venga, ire kontu, gero erakutsiak inei espreia. Hori da, ingo. Ados. Bueno, aiginana, beti espraiak inin dituk, edo lapitza o bai brotxa hartzen dek, edo ez? Bai, teknika pixkate pintura plastikakin, bai, bete zeike espraia garestia da, eta segun superfizia asko badau beteteko, edo, bueno, bai, pixkat bixak nahaztuta, baina espraia da manejatzen dutena, bai. Vale. Espraian arte hori zer dek, adibidez mural bat itekenian lehen da bizi lapitzakin oinarria egiten eta gero horren gainetik juteaiz, edo zuzenien hartzen dek espraia eta margotzen hasteaiz? Tamaino handixe eukitzen badau, normalien itxen da kuadrikula antzekon bat, era berri bat urten dau, dala itxia marrazkitxo edo letrak edo bai, kuadrikula gisa, bai, kuadrikula bat moruen itxia paretan, orduen dimensio handixa bauko, ez galtzeko proportzioak eta... Claro, iteken gaurren atxikien eta kuadrikulan, baneken dimensioa emate jok, ez da? Vale. Eta, egia esan gaur egun muralak eta, ez dakit modan jarri dian, baina bai ikusten dela ia erre guztitan pareten bat handila, gauza politak, bai, ez dakit barrantzalekin, paisaia desberdinekin, lehen osana zerbait esan dezun bezala ilegala eta, baina bere xarma hartu du historiak, ez da? Bai, eukidau hor eraldaketa bat. Bueno, oin ikusi zeike telebistako anuntzion baten, kotxe bat saltzen eta igual pertsona bat esprai batekin, o ikusi dut nik, ez? Eta egisa da, bai, da pixkat txokante, ez? Lehen zelan grafitia inkriminalizatuta dauen eta gero saltzen dutzu produkto bat esprai batzukin hor tartien, ez? Dudi gabe. Bai.
Eta, zerdek, adibidez, pixkat bere xarma galdu idik bai, bere xarma egobiotosekak pixkat biurrikeri gisa egin, ez dakit, trenen bat margotu, edo... Ba, ni uste dut bat ez dauela bestiak entzen, ez? Beti egongo da grafitia, eta beti egongo da muralismoa, osea, bi forma ezberdin ikusteko... Bai, arte bat, era desberdineta, ez da? Bai. Eta zu guain orduan, alde batetik bestea pasaseanian, o bestia ere bai jarraitzen dezu mantentzen, o ze sentitzea guain, gehiago muralista o grafiterua? Ni muralista, azkenien ni aurkitu dotena muralak egiten da satisfazioan, ez? Bete bat, ez? Barruen daukatzun zerbait betetzen dauena. Orduan egia esan, hori, muralak margotzia mundu ez da hori. Netako izen da garrantzitsua bizitzan. Eta, adibidez, iguain profesional bezala, ze enkargo iteituko, ze lan topatu ituk edo, ze gauza eskatze izkile egiteko. Bota hemen hau, gero regabiliko deu salteatzeko, hau mendik hankenduko jat, ze nentzako egiten dek lana adibidez, ze gauza egin izan dituk? Bueno, danetatik pixkat, udaletxiak, negozio partikularrak, taberna bat, margotzia, o logotipo bat itia, musika talde baten portada... Bai, basekete bai ilustratzaia izela gainera, ez da? Bai. Eta zeitituk portadak eta ze gauza gehiago ilustratu izan dituk. Betu, esku garbitu nagazu, errazkan, bai. Batzu jusaiak entzeko. Habe, kentuk ite mendikan. Ze diska ilustratu dituzu adibidez, ze taldentzako? Nire herriko aretxabaletako krisis, arrasateko Xiroi, ontxe nabil beste batekin lanien bebai lagun baten rap diska bat atrabi dau, eta iben, eta, bai. Nungo esatzen dek gehiago, murala bat iteko garaia, no ilustratzen dek genian, iriak alia dek. Eta zoze txikila, zoze xumia, o geota hundillo ematen maile gehiota gehiago esatzek? Ez dakiz errezan, margotzia asuntua, bai. Bai, margotzia eta igual askotan igual esango ja zerrin nolain eta detaile gehi ematen izkilenian igual ez tegain beste gustatzen gehiago gustatzen ire eraitia. Beti, bai. Gero bebai egisa da, libre izten dutzuenien askotan, enkargu bat adibidez, libre izten dutzuenien da... Gehiago gozatzen, gire nortasuna ateatze gehiago, ez da? Bai, baina, nire kanpora erueten bot, askotan igual ez da enkajatzen besta... Osea, libre iztia putada bat da, bai? Ja, karo. Bide bat esaten bai, azkenian ere igual errexo iten dek. Bai, karo. Bai. Eta zein izango ba nire estiloa? Ze estilotan kokatzez? Atikan ez tekiat hor estilo desberdinak egon goituk, ez da? Bai, ni kalabera gustatzen jat asko. Bai, Beti janik txikitatik eukido tor zehozer kalaberekin eta... Osea, ire mural batean beti kalabera matateatzen dek? Nire identitate pixkat muten dutze horrek, bai. Ados. Bueno, hemen, itzen da, lehen da biziko urratzak inditugu, Borraja garbituta egosten jarri, batzu jare pikautak hau, ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, bale? Harto. Zehazki jungo gaituk Gatza tabernara, eta han beti dana goxo egiteu, aber gaurkoan ze prestatu iguen. Eguerdion, Joseba! Asier Julen eta Julen gara, Gatza tabernan gaude, estafeta kalean, Iruña herrian, eta gaurkoan gure taberna aurkeztuko dizugu. Gatza tabernan gaude, duela 2 hilabete ireki genuen, 3 bazkide gara, Julen Fernandez, Asier Olmedo eta Irurok. Eta hemen egiten duguna da betiko taberna bat, gustatzen zaigu sukaldatzea, gustatzen zaizkigu gauzak ongi eginak, eta saiatzen gara bertako ekoizleekin lan egiten, bertako ardoari garrantzia ematen, bertako gaztei garrantzia ematen, bertako produktuari orokorrean garrantzia ematen. Eta ahaztu gabe, betiko sukalde edo sukalde tradizionala, hori da gure esena. Gatza du izena, lehenengo olio ireki genuelako, baita ere gure taberna da, Iturrama auzoan, pizzeria bat da. Eta bigarrena, erabaki genuen Gatza izatea. Eta gustatzen zaigu barra pintxoz beteta izatea ordez, pintxoak momentuan egitea. Gero postrei ere garrantzian ematen diogu, hor badugu vitrina bat eta hor izaten ditugu. Eta gero badaude partekatzeko platerrak eta kartan dauden plater guztiak.
Asteburutan ostiraletik igandera egiten dugu dastaketa menu bat, eta sasoiko produktuak erabiliz, egiten ditugu 5-6 zazpi plater, gehi postre bat, mai osoaren dako. Eta platerrako da zer dira, partekatzeko, eta hori bai azkeneko momentuan albondia badak individuala. Ardoei ere garrantzi handia ematen diogu, Nafarroan upategi desente baitugu, eta saiatzen gara proiektu txikiekin lan egiten, adibidez Bina Zortzalekin egiten dugu lan, Gonzalo Zelaietarekin, horrelako proiektu txikiekin. Estafeta kalean gaude, oso turistikoa dela, baina guk nahi duguna da bertako jendearentzat zerbait egitea. Turista ongietorria da, baina guk gure bezeroa da bertako jendea eta urte osoan etorri daiteken jendea. Bale, orain sukaldera joango gara eta kozinatuko dugu hemen prestatzen dugun platerra. Hau da lodosako piper frijitua, eta guk kartan daukagu lodosako piperra delako agian Nafarroako barazkien artean fama gehien duena edo onenetarikoa eta asko gustatzen zaigulako. Lehenengo egiten duguna da sofritoa, delako denbora gehien eramaten diguna, eta hori egiteko mozten dugu tipula eta baratxuria, eta ordu luzez izaten dugu oliban sukaldatzen. Sukaldatuta dagoenean, piperra gaitzen diogu, txikituta ere, eta hori oso ongi egiten dugu. Denbora luzez egiten dugunez, aurreko egunetik hasten gara, eta sofritoa 6-8 ordu izaten dugu zuan. Gustatzen zaigulako asko sukaldatzea eta asko karamelizatzea. Gero bexamela egiteko, azkenan betiko bexamela bat da, botatzen diogu gurina, pixka sukaldatu beste osagaiekin, irina, beste 5 edo 8 minutuz sukaldatu, eta esnea botatzen diogu gutxinaka. Sofritoa bukatzeko, espeziak botatzen ditugu, eta piper txorizeroa, eta hor beste ordu erdiz edo sukaldatzen dugu. Erabiltzen ditugun produktuak kilometro zerokoak dira, lodosako piperra, adibidez, espeleteko piperrautxa, esnea, gurina, zioiek. Guk fritoi eta kroketei ematen diegu garrantzi handia, eta saiatzen gara kroketa tradizional bat, pixkat freskoago edo aktualago egiten, eta buelta bat ematen. Errezeta honek arrakasta asko dauka, hemen Iruñan jendea oso kroketa zalea delako eta berez oso gozoa dagolako. Orain hasiko gara piperrekin, piperrak betetzeko, bexamela prest daukagu, eta egiten duguna da piper hoberenak aukeratu. Ez oso txikiak, ez oso handiak. Eta mamia ez oso lodia izaten dutenak. Horiek betetzen ditugu, eta horiek betetzean, irinatik pasatzen ditugu, tempura batetik eta frijitzen ditugu. Freidoratik atera eta bukatzeko jartzen diogu txipotlerekin egindako maionesa bat eta furikake bat, dela espelet piperrarekin egindako nahaste bat. Bueno, Joseba, espero dut gure proposamena gustatu izana eta nahi duzunean estafeta kalean gaude, Gatzabarren, zure esperoan. Agur! Aupa kuadrilla, aupa irukote, eharra piperra egin dizkilenak, Jope, dastatzeko goguak ingelitu naiz. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu gauza goxo-goxo egiten, eta goxatu arazten. Gu gurian jarraitzeko. Beitu hemen borra jai beste 3-4 minutu egostia falta zaio. Inbiar deuna da, beitu, ni txibila moztuko ditut eta salteatuko ditut. Esan dugun bezala, txibila inberdia, azkar salteatu zu fuertuen datea. Edo zuzenian jatea, okio epeltzeko jarriko ditugu. Bestela geho, jendia esatu nian, txibilanei gorra gatzi zait, da, denboa gehiagi emate joelako zutan. Inbertzea joana da, tita, azkar prejitu eta azkar atea. Ingotena da, moztu, lapikoa jarri, olioa tope da honian berua, bota, salteatu, eta zeituan atea. Hemen ingotena da, betu, hau bestaldea pasa, hau eskurago izateko, eta, labana ondo moitzekela, hau txikitzen jungo aize bai, bale? Ba. Baten bat jatia bakak, menotan ez jan, bale? Zaiaek urdai azpikoa moztu eta ez jatia, Zaiaek. Bueno, kontatu iguk. Geho sare sozialetan eta ezagutzeie mutiko kristal bezala. Nondik anatea guan, zeatik mutiko kristal? Bueno, behin sorgintxo batek esan ustan, 3 pertsona mota dauz, dienak niños indigo, niños kristal eta niños arcoiris. Vale. Eta berez... Zer pertsona mota dia horiek? Bueno, ni ustot hori bakoitzak interesa bauko
Enteratuko gela, interesgarria dela, bai, topatzia eta irakurtzia horri buruz. Vale, ez tekain erresa orduan esplikatzia. Bueno, bai, Eta, kristal bezala sentitzeitzan, hoien artian. Ez, berez ni niño indigo. Vale. Baina ni ustot impacto gehiago zakola niño kristal izenak. Vale. Eta bueno, pixkat euskarakin nahaztia be bai. Vale. Eta listo, beste zeiketzekak orduan. Ez, bueno, esan duten moruen, grafititik gatozenez, Bai. grafitian ez izena hauko bakotxak, ez? Bai. Orduan, gustatzen jaten mantentzia pixkat hori, ez? Ez izen batekin jarraitzia, muralak iten. Nire izena jarri biharrien, bueno, ez izen bat topatzia eta aurkitu nahuen egun baten esanan, hostia, hau da, ez? Hau da, niri... Bai, identifikatua sentitzeitzan, da gustatzen zitzaizun edo... Hori da. Vale. Eta, ire firma, nola jartzen? Mutiko kristal, idatzita jartzen dekor bazterrian, edo... Bai. Vale. Bueno, eta, guain, ja grafitiak iteituko, ja ez ditut, ja mureletan bakarrik sinatzen. Nik hori, iruditzen zaiten nola... Grafiteruak ze makarra ituken, ze sinaten, ire kasuan, nola iten dezuen grafiti bat, leku ilegal batian, da, junta, eta sinatu gainea. Zatek, ostra, hola, harrapatuko, ia izan naizela, ez da? Baina horre bere xarmazekak, ez da? Claro, ni pentsatzen dut, azkenien kaliak danonak diela, eta eraberien inorenak, ez? Osea, bai, ilegaltasun hori, karo, emuten dutze bere grazia, ez? Eta adrenalina sentitzia, eta, bueno, azkenien bizi izan dauen olako egoeran bat bizi izan dauenak, engantxa moruan itxen dauela, ez? Vale. Bai, bizkat, bihurrikeri puntu hori, ez da? Horren... Eta, adibidez, kenik hartau zitaiten, uste beste baten hemen grafitero batean nuan ebai, hortik zio grafitia, zio ze pintatu zitxegun, Next grafiko zautaldek. Bai, Nestor, bai. Vale, Nestor etorri guan, eta kontatu nitxon, nahi ben obradoren harrapatu nitxon, zeatik sinau nintzian, grafiteruak. Obradoreko persiana guztia margotu zitxean, eta bere firma bota zian azpian, eta zauztarra guan gainea, baina nizan jani. Firma bota, jak hemen, fiaban konituan bere gana, hau ze pintatuko aldeak. Ni pintatu nian txuri ez azkenian gainetikan, Baina esatek, da eskazue, bai, pixkat, ez dakit nola esatean, hor jundak, gaina firmatu ez da. Bueno, eta geho guain, iteitu genian muralak, ze mural mota, leheno galdetu jat pixkat, ikesan diak bai danetik gustatzen ekela eta mural bakoitzako gauzakoitzak bere xarmazekakela, baina ez zekia ze motatakoa gustatzen eskiken gehiago itia. Ni lehen zanuten moruen kalabera gustatzen jat. Nire sinadura moruen, ez, kalaberak die... batez be gehien disfrutatzen dutena, kalaberak, animaliak, bai, hortik, pixkat toke ilunak bai gustatzen gat, ez? Ez da izan hain beste kolore desberdinekin ibiltzen orduan? Koloria bai, baina igual mesua iluna, ez? Bai, Zakitzelan esan. Eta adibidez, zema korolekin ibiltzen? Horrek guziat lau espraiek harritukela, ez egiat bat, bi, iruki nahikoeken edo amai esprai kolorekin hobetu ibiltzea izen. Zenbat kolore sartitu gire mural batian? Segun neurrixak, segun diseinua, segun zelan sentitzen hazen nire bai, igual grisakin edo koloriek sartitut, edo... Bai. Depende, depende. Eta, adibidez, olako mural bat itea juta izenean, talde lan bat eramaten dek, hoi bakarrikan juta izaudena burutzea, o nola iten dek? Ni normalien bakarrik itxen dut lan. Bai, Baina, bueno, inditxut asko, tailerrak itxe ditxut bebai. Jos, markau. Besten baten bebai, lan banatuak bebai, beste pertsona batzukin. Beste artista batzukin, elkartizate eta daun artean itezue. Bueno, esan dekena, tailerrak iten dukela. Nun iten duk, are txabaletan bertan iten ditu tailerrak edo? Bai, bueno, deitzen duztien tokitik, bai, atxabaltan, arrasaten, eskoitzan bebai inditxu baten bat, inguruen, edo, bueno, deitzen duztien tokitik. Vale. Atxabalta esatezu, no? Atxabalta, no? Atxabalta. Eta, zer erakusten dek ire kurtso edo ire historia hauetan, tailer hauetan? Nola aztea tailer bat?
lehenengo esplikatzen espraia, hori balbula bat daukala, bokilla ezberdinak dauzela, segun ze erabilera emun bietzasun, bokilla ezberdinak erabilizeike. Hori borkia iztua ateatzeko, zabalo ateatzeko, edo... Hori da, Vale. Eta bueno, gero praktika txikin bat, eta gero igual muraltxon bat danok batera iteko. Eta mural horiek egite dituzunean, zerbait gainean gustatzen zaizu egitea, edo horri baten gainean itia ez dekain egokia, mural bat. Paretan beti hobeto, ez? Beti paretan hobeto. Bai. Komeni da beti papelien eruetia ideian bat edo bozeto antzekon bat, gero paretara erueteko. Claro, ez hasi, eta gero atzea vuelta ez eukitzeko hainbeste, ez da? Eta, holako kurtsotaz, pentsatzen dut oso gazte jendia jungo, ez da? Jende heldua jutek ere bai, hola, bueno, muralak itea bai, o... Bai, a ver... Muralak, baina grafitia ia ez da? Gero... O grafitero heldua ire guztai zaio pixkat hola gazte sentitzeko grafitik iteko ikastea. Grafitiak ez dauko, ez dauko adinik. Ez dauko adinik. Adin guztietako pertsonak ikusi zeike mundu hontan. Baina egisa da, bai, gaztiek eukitzen da biela holako inkietude moruko gehiago, ez? Eta animatzen die igual probatzera inoiz espada hartu espraien bat, bueno, beti da xarma hori, ez? Baina, bueno, bai, adin guztietako jendia zabalik dago, bai. Eta, ze jute zaik, gune badakak, ire taier badakak, edo nune mateituk ikastaro hauek, zehazki? Ez, bueno, igual kalien edo prestatzen gau paretan bat, edo bai, txokotxon bat egoten bada, bai. Ondo. Eta horreaz, ende bai, oinarria beti espraia izaten dek, zuen herramienta espraia dek, ia beti? Bai, espraiakin manejatzen az ni gustoren eta... Gero ikusiet espraia, eta horrekarriekela musuko hori edo, maskara hori, ez da? Bai. Garrantzitsuek, ez da? Toksikoa izateetuk edo beti hobeto babestuta ebiltzia, ez da? Karo, azkenien hori arnasten dozu eta biriketara zuzen. Eta leheno garai batean, kalian ibiltzen zinatenean, jende ez teko lakoakin ibiltzen, ez da? Igual bufa garri honean eta listo, ez da? Etzekia zertako jartzen ziren hori jendiak ez ikusteko edo babesteko. Piskat, bietatik ez da? Ondo. Bueno, hori xetuek, ez da? Bai. Vale, utzi plateroren gainean, gero hemen salteatuko ditu nik borraja horiek. Hemen tipulin hau martxan jarri berdiat, goxatzeko. Tipulin hau geota denbora gehiago maten bai, eta ondo goxatuta alin badao, geho goxuo gehatuko zaigu errezeta, Eta hemen borrajake bai, ja, egosita daude, ingoitutena daia iragatzi honea. Hemen jarriko ditut horrela, bota bertara. Vale. Eta gero hauek baratzurila eta orde azpikokin salteatuko ditugu. Borrajak egosita, oin da, haure martxan, earki goaz. Bueno, Iban, eta asko aldatu alda. Zu esan dezun bezala leno, grafiteroa ziara, guain muralistak, ez dakit margotzeko modua, irudiak, asko aldatu dira urte hauetan? Ni uste dut, marrazkiak edo baino gehiago materiala, ez? Materialan be, azkenien egonda... Evoluzio bat, eta ontxe, lehen esprai mota bat, eta bokilla mota bat, eta horrekin itxen zauden marabila, ontxe daukotzu danetatik. Ja. Bai. Eta horrek lagundu dik asko, marrazki hobeagoak iteko ere bai, edo... Bueno, hobeagoak ez dakit. Errezagoak, ez? Errestasuna da azkenien material gehiago eta bakoitzan dako aproposa dan material bat erabiltzea. Bai, marra finak, o difuminatuak, edo itzalak, edo gauzak iteko, ez da? Bai. Ondo. Bueno, eta, zuk azkenien esan duzu, marrazkiak ite dituzula, marrazkiak edo muralak, bai kalaberak, bai animalik, hor askotan ikusten dira, ez dakit, errepidian zua zenean, da letra hundik eta horare, bai, ez da? Olakoen bat iten dezu jarrita horre mutiko kristale, bai, edo olakoik? Ez, letrak ez hori beste estilo badek, hor letrak eta itizkilena? Bai. Beste movimentu bat, azkenien, hori da grafitia, igual, ez? Hori da grafitia, bere izizena jartzia toki gehienetan posible, eta nahiz da zuk ez izan grafitera, ja... antzematen dozu, eta ez, hori da pixkat... Eta zuk hor askarri ikusten duzu, guk ikusten deunean bai horietako letra batzuk edo ikusten dugu, bueno,
letra batzu jarrita dabela, batzutan ez dakizu ez da ze jartzen, zera irakurten aztezea eta letra arraro egite dut ez ditugu ulertzen, baina zuk hor ja badakizu grafitero hori kalitatezkoa da, no estan, edo... Bai, bueno, ez dakit kalitatea edo... Kalitatea baino gehiago igual... kantitatea, ez? Ja. Bai. Bueno, lagunak, hementxe, indeuna da, beste urratz desente eman, honei behitu olio pixka gehiago botako jot, pixkat, gehiagik gabe. Beste tantzotxo bat, leheno gutxi bota jotelako, utziko dago ondo goxatzen, gero borraja salteatuko ditugu, olio perexilea prestatuko dugu, eta ingo deuna da beste reportai bat ikustea jungo gea, bale? Kozinartera jungo gea, eta ikusiko zue, ze gozo dintzen diguen txokolatiakin. Guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, ni Sarkainete naiz eta gaur Gasteizen. Azkenean elkarte gastronomikoan gaude errezeta bat grabatzeko. Zatoz nirekin. Gaur egingo dudan tarta zizpuru txokolate izena dauka, eta nire amonari egindako omenaldi bat da, nire amonari beti gustatu zaio sukaldatzea, eta hori, txikitatik egon naiz etxean sukaldatzen, postres berdinak egiten, denetarik. Azteko egiten dudana da gaieta gurinarekin nahaztu, gurina deseginda, eta gero sendotasuna lortu arte osgailuan ostu. Nire proiektua kozinarte da. 4 urte egon naiz hemen Gamarrako ostalaritza eta sukaldaritzako eskolan ikasten, eta nire helburua da jendeari heltzea egiten dudana. Osten dagoen bitartean egiten dudana da txokolatea gurinarekin nahaztu, bainu marian urtu arte, eta garrantzitsua da txokolate kakao maila geroz eta altuagoa izan hobeto. Tarta honek berez ez dauka prozesu oso konplexurik egiteko, baina egia da nire bezeroi asko gustatzen zaiela eta arrakasta asko izaten ari dela. Txokolatea urtuta dagoenean, arrautsak banantzen ditugu, alde batetik gorringoak eta bestetik zuringoak. Eta txokolate nahaziari botako diogu gorringoa. Zizpuru txokolate tarta egiteaz gain, baita beste tarta ezberdinak eta kukiak eskaintzen ditut. Gorringoak ondo nahaztu ondoren, zuringoak irabigailuarekin elur puntua lortu arte nahaztu behar ditugu, eta txokolate nahaziari joan gehitzin gutxinaka. Eta eskaerak egiteko Gasteizen kuarto de kilo denda aurki dezakezue, edo Instagrameko kontu bat sortu duela gutxi, non errestasuna ematen diot jendeari eskaerak egin alizateko. Eta bukatzeko esne gaina azukrarekin erdiarrotuko dugu, eta mugimenduarekin airea sartzen joango gara. Eta nahasketa guztia daukagunean prest, hotzgailura sartuko dugu 2 orduz gutxi gora bera. Bueno, Joseba, espero dut asko gustatzea eta Gasteizen kozinarte ezagutzera etortzea. Agur! Hau paisar eta eharra itxura, txokolate horrek, txokolate salia altzea, hola, Bai, goloso. Goloso, bageabi. Bueno, eskerrik asko, besarkada bat eta jarraitu horrela, goxatzen. Gurean jarraitzeko, behitu hemen tipulina jase itxura hartu digun, ingo duguna dagoen zua jetxi, eta gero azkenengo minutuan emango jo energia pixkat, txibila barro bota, eta azkenengo ikutu emateko. Gero ja plateraratzeko. Ingotena da, beste sartai bat atea, batzu ja goxatu, urdai azpikokin, eta baita ere borraja salteatu. Eta zu prestatuko zu, Iban o Mutiko Kristal, nola ditek? Iban o Iban, pa los colegas. Bikain, bi kolega, perfecto. Hemen ningo ekenadek, baitu, atako ja perexil bat, bi nahiko. Vale. Eta ningo ekenadek, ostokatea, bale? Eta gero sustarrak ja organikoa gotako ditugu. Hola, ostokatea zaitugu, eta ingo jaunaek morteruan, pastatxo bat ingoek, eta botako ziogu. Gatza,
Gatza laguntzei gaina, gatza potolua gote izatez, pastatxo hori iteko hobeto etortzea, eta geho, olio gotatzen jungo geha eta pixka ligatu ingo dugu, bale? Vale. Asko ligatzea alda muralak iten. Ez, bobai, Keba. Mikatzi lamar, Johan. Bueno, kontatu iguk, aurtengo, zenbat landazkagola esku artian? Lan askoak kasu, urtia okupatuta kasu, nola ibiltzen zea? Jendeak eskatzea izunean, zenbat denborako epia eman behar izaten dezu? Bueno, ontxe proiektu batzuk baukot pendiente, bai. Bikain. Eta azkenengo momentura arte ibilinaz ontxe oindala egun pare baten bukatu dut azkenengo lantxuakin, tailer batzuk eta eukin itxun, eta txabaltan be Palestinan mural bat inauen, eta, bueno. Zenbatero itituzu tailer horiek esatizuna? Zenbatero? Bai, zenbatero, osea, ez dakit hilabetean behin, o bilatean behin, o segun zenbat landakasun, nola moldatzen zea hori egiteko? Horrek urteten dien enien, ez dakit. Bueno, ludoteka gaztelekutatik eta bebai ontxe daukote baten bat hor pendiente gomina zeurekin hitz egiten, eta haber prestatzen gaben zeo zer, hori gaztetxuen dako, eta... Zema jendentzako ematen dezu hori normalian? Zer da ona, 8, 10, 20 pertsonai batea emate jozu? Taldetan banatzen dut, ze bestela deskontrola bitzen da... Claro. Bai. Hori bertan jarri, botaka hori dena, gatza pixkat, eta hori frikzio inberdio kondo, pastatxo bat inbiardeko horrekin ondo. Eta esan bitzut gauzatxo bat. Bai, Liga ez dakit asko ligetan da. Horrekin gelditu haiz, Baina, Vale. Hostia, nire bikotia, holan ezagutu ginen, ni mural bat itxen ningola eta... Vale. Orduan ligatzen da, vale, ondo ziok. Gaiz aldatuko jau, ez da? Bai, Hori aurrena egin pastatxua eta gero pastatxua prestak haunean hasiko olio gotatzen hori bai, ligatzeko. Ikastarotaz aparte, gero urtean zehar zenbat lan dazkak. Igual adibidez ja udarako eskatzizki lan batzuk, o eskatzizki ere bai abenduako, urrengo urteako, o jendeak eskatzizki nian ja biharko nahi dik. Hori izaten da arazo bat. Azkenien jende hori etortzen dana eta prisaka eskatzen dutzuna eta ni uste dut ulertu bidala lan honek denbora asko eramaten dauela, batez be, diseinua prestatu bida, materiala erosi, azkenien paretan dimentsioak ikusi, pareta hortara... Bai, moldatu lana, ez da? Moldatzeko, bai. Eta... Hori, ulertu bida, ez dela egun batetik bestera iteko gauza bat. Zerbait, ez da? Ondo, eta orduan bai eskatzen dezu behintzat denborakin eskatzia lanak, ez da? Denborakin eta lasa egiteko, eta... Bai. Ondo. Ondo iteko, bai. Eta... Holan, ondo doia? Behitzuzak, Ondo ziak, baina... Frikzioa, bildurri gabe. Eta venga, berste frikzio pixkat. Nimaio egur pixkat, eta nik lagunduko ja guain olioa. Pure bat inbida gamen. Oide, puretxo bat bezala, gero ja olioa ondo gelditzeko. Vale, ondo. Bueno, eta denak hemen Euskal Herrin ditugu lan denak, edo tokatu zaire bai atzerrira gutia noa baitea zerbait itia, edo... Bai, egonaz... Hor, Castilla y Leonen, herritxon baten egon nintzen. Bai. Extremadura aldetik bebai. Vale. Eta, hau dana lotzeko, nola eskatzen dizkie lanak? Adibidez irize, sare sozialetan topatzei jendiak, edo nola ite dituk elkar lan hauek? Sare sozialak ondo dauz erakusteko, zure lana erakusteko eta, jendiak eukitzeko, aukera ikusteko zure lana, ez? Bai, zertan iritza izen, da ire estilu eta ikusteko, ez da? Bai, baina esan biot, ahosagokua dala niri emuten duztena benetan... Lan gehiena. Lana, bai. Eta ahosagokua, bai, ikusi direlako leku baten, eta gero ere bai, ez dakit, feritan da ibiltze zeatetea ere bai, horre bai jendia topatzen dezue, o... Bai, azkenien beti egotia... hori... Jende aurrian lan egiten. Jende aurrien, bai, erakusten zure lana, beti emuten dutzu aukera gehiago lan berriak... Ateatzeko, bai. Ibilina zan, atxabaltan be ibilinaz ferixetan eta nire gauzatxua jarten. Ona. Eta zenek esango zian, ikalian grafitiak eta ibiltzitzanean iten geho, udaletxetik deituko ziela hiri grafitia egiteko, ez da murala egiteko. Bai, holaxen,
Ni sinistu ondiokan kostatzegat sinistia. Bueno, horiek lan hona iten nahi izela eta eurrian jarraitu. Sare sozialetan nola, mutiko kristal bezala topatuko jau edo... Bai, mutiko kristal, kakin. Kakin, vale. Bueno, hemen txe, ingo deuna da, ja platera eratzen jun hemen. A ber, behitu ze gauza simple eta eharrein deun gaurkoan, Barazki salia baltzea, oso ze jaten Ni dezu normalen. danetatik. Danetik jatek? Danetatik, bai. Vale. Eta, zuk esan dezu leheno, sandwicha urdea espiko eta gaztana, urdea espiko ez. Jamon jorrana, urdea espiko ego zila. Eta, zoze gehiago prestatuko, ez da? Tortilla patata erra bai. Zerbait gehiago, hola? Launak etxeaz eta ostiga faltzea eta ze prestatzen dek. Petxugita, salsa de setas, holako zeo zer. Ona. Ikain. Bueno, behizak hemen txibi hau ez eitxura zekateken, Gauza eharra indio. A ber hori nola ziaken? Oso ondo. Indazio gau. Ezin hau, Bueno, urrengoan txibi batzuk prestatzea, bazkak ikusiek zer ezin diaune bai, tipulakin. Bueno, hau petxuga batzuk inditeko ere gauza errak, Petxuga markatu, atea, tipulina goxatu, eta gau petxuga gota, raka, berdina. Zenian zukaldean, zuek ibiltzezaten bezala pinturakin, lau markakin, da geho gauza gateatzeituk, hemen, bai. Lau gauzain eta geho danetik gateatze zaigu. Bueno, inberdeuna da goiara hartu, gainetik bota, eta... Ai, ama, beriatzen egiten hemen abertze paet pintatu, etzeke goiko poste hori, hemen etzekiak. Aber zuzendariak uste digun zer margotzen. Sorpresatxo bat ekarri dutzut. Karri alde zerbait. Olako konbidatu guztet ziziten nahi. Sorpresa eta guzti, a ber, lana ez dek izango, ez da? A ber, zigarriaken. Artista hutsa eiz, Osea, hola bilatuko ziatek nahi hemendikan lareun urtea, nire... Eskerrik asko, jota bosteko, Ona. Paete ez pintauko, baina hau hemen eukiko jau, A ber, hori tapatu, antzeko haitu gaina, Antzabasekatek, Oizan, neste horren onduan jarriko jat. Hemen lagako ju. Ados? Ondo. Eskerrik asko, nauzi. Ona, gazte. Bueno, hemen ningo deuna da. Prestatu deun. Olio perezila gaineti bota. Eta, lasai, Iban, guain prestatu da beste platera hori basek bilontako gutxiek, kosetuta, karo. Gaur egun baset horrek, hemen zekau gauko platera. Bitu, kurruskari pixe botatzeko, gaur kurruskari ez dibin, baina gatza potolua beti ondo gute. Tikitreki, venga. Bueno, eskarrik asko zuek launa gorroteatik, eta irire bai. Jarraitu goxatzen, jendea irakusten, eta gure inguruak loratzen. Agur!